Ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Bueno, atzaldeon eta ongi etorri Gamerauntziaren irratsaioaren laugarren denboraldiko 16. atarera ja, danera ja 74 tal, poliki egunera gerturatzen gabiz, eta betiko bezala, hemen gare Aritz, Odriozola, Lander Unzueta eta neu Damian Badina baitia. Betiko moduan badakizue eukiko dugula astelenetan bosterdietan zuzenekua, bertan Twitchen egongo ga, eta edo zein komentario, eta txatean iruzkinik egitean nahi baldin baduzue, beti entzuten ditugu zuen iritziak eta komentarioak, eta hor elkarrizketatxoa sortzea politia esaten da. Bestela, gero hau naiz irratean, nola ez, botatzen dugu domekatan, igandetan sortziretatik aurrera, eta gero badaukazu entzutia beste plataformetan, Spotify, YouTube, eta bestelakotan. Gogoratu, gamerauntxia.eu zen daukezuela aukera webkunea, komunitatea, albisteak eta holako pilo bat edukia ikusi eta parte hartzeko, eta baita Telegrameko Gamerauntxia kanalean. Eta, bueno, aipatu zaitxuet, baina kaixo atzaldeon, Landeretaritz. Arratzaldeon, bai. Atzaldeon. Ze moduz? Beti aipatzen dugu zonek plataformak, baina peertube, ez? Peertube.eu. Noski baietz. Peertube, bai, ez, bai. Zan, gehiago, bueno, segun noiz, ez? Baita, igotzen dien, eta hori. Jatenga pixkate. Hori, lehen egon azea. Bale, bueltatu ga, hemen arazo teknikoak izan ditugu, jauzi jau ordenadore erdi, baina gutxi gara mantendu da. Bueno, esaten gendera, nundi gindoian? Peertubeen kontu, ez? Justo atzo izen zala gudakigule bentsat lehenengo zuzenekoa bideojokuen ari ez, peertube.eus plataforman, azkenin da Twitch eta YouTubeen arteko, bueno, nazte bat, YouTube da bedez, baina horiz ez da, bidizio euskaldunek eta sortzaile euskaldunek batzeko plataforma irekize da. Orduan, bertan behi irratzaioko bidizioa dauzela, ez? Ikusteko aukeri diko zuen, justo gaur egin azapur bete zerrendi eguneratzen. Osa, ja, esango dugu ja eguneratuta dagoela peertubeen? Bai. Vale, orduan hori da, ez? Gutxi gora era horregaitik ezin gara beste konkretatzen, ze pixkat atzetik etorri dio orain arte peertubeko bideoak gure aldetik, ez? Baina, bai da gure xedea, ez? Peertube, zuk esaten duzun bezala, priorizatzea. Ose, azkenean, hori, Euskal Herrian montatutako zerbitzari bada, eta, bueno, mimo handiz tratatzen dabe, eta euskarazko edukia be, ez? Nun topatu badaukagu. Bai, ze gainera YouTube adibidez, ja, ida bihurtzen ozeano bat, non edukia oso diluituta aurkitzen dezun, euskarazkoa behintzat hortaz. Toki bat edukitzea, jakin, badakizuna hor aurkituko ezun eduki guztia euskaraz izango dela, nahiko interesgarria da. Bai, azkenien beste sare sozial batzuk lotute dago, Mastodon egaz adibidez, ez? Mastodon.eus egaz lotute dago, orduen peertubeen kaleratzen diren, argitaratzen diren bidizioak bertatik aurkitzeko aukeri dikozu, azkenen
Aparte egon arren oso bateratute dauen komunidade da plataformak dire, osea, que merezi dugu, ez da, sartzi bertan. Ba, albisteak inazten geha? Bai. Asko dut. Bai, banoia, Bideojokoen gaurkotasuna albistetan. Bueno, lehenengo albistea, hortxe daukagu. Bai, azkenin, pasan hastien aipatu gendu ganetik izateko da izenaz, baina egizan denpora nahiko txumon genuen honegaz. Bueno, Microsoftek agindu ban moduen Xbox Developer Direct aurkezpena ikusi dugu. Eta bertan, 4 bideojoku nagusi erakutsi dabez, gehi beste susteko txiki bat egiz izan. Batez be Developer Directa dire, garatzaileek euren jokoak aurkezteko tartetxu, ez? Erakusten dabez, trailerrak eta, gameplays eta bar. Baina protagonistak garatzaile dire eta eurek agertzen dire bideojokuri buruz berbetan, garapenari buruzko zertxaladak eta moten eta, ez da bar. Eta orduan nahiko guza interesgarrizek egiz izan, gitxi, baina erakutsi bien dana orokorrien oso interesgarri dela esan bier da. Lehenengoa eta erabateko protagonistie Indiana Jonesen bideojoku barrize da, Indiana Jones and the Great Circle deitzuko da. Eta, aurten estreneko dela baiestatu dabe, 2021 ezagutu gendun bideojoku hau, eta zelan ez, Xbox Series eta PC-erako, ze azken finien Xboxen bideojoku beda ez da, Zenimax, Atxien Bethesda, Atxien Machine Games en joku da, eure dire garatzaileek. Ez paduzuzen ezagutzen, Wolfenstein barriz garatzaile dire, orduen ja lehen pertsonako tiro jokuek eitzen esperientzia handizidekia. Eta hori izango da gitzi gora bera Indiana Jonesen bideojoku hau. Plataformak egongo direla moten dugu, esplorazioa ez, altxorrak eta bar bilatzia. Baina gaizen bat, lehen pertsonako tiro joku modukoa izango dela moten dugu. Naiz eta gauza batzuk, 3. pertsonan ikusko dugu zen. Hor ikusten da adibidez ez, latigo arabilitze alako saltoak emoterakoan, edo beste ekintza batzuk eitzerakoan, 3. pertsona aldatzen dela, apurbet. Deus Ex joku barri zen antzeran esango dugu, zentsu baten, hor adibidez, kobertura eta eskuteterakoan eta bar, 3. pertsona aldatzen zen kamari ez, hemen antzeran izango da. Eta, azken finien da, Indiana Jonesen historizo guztiz berrize, Arpeize Harrison Fordena izango da, abotsa ez, Troy Baker, bikoizlari ezagunek, hainbat bideojoku ingelesez, ingelesezko bideojokuek bera hotza daroia, oso gatza da egizizan, teko zen guztizek aipatzi, orokorren nahiko etxuruana, grafikoki ez da usari potentiena bez, baina ez dut uste hori bilatzen bienik. Baina dabe ikusten da, ez, egoera desberdin eta jarriko eskula, Indiana Jonesen aventura bat izango dela, mundutik zider, hori da purbetralerren ikusten dugun Great Circle honegaz. Eta igual askok, Indiana Jonesen da, beste mota bateko joku espero bien, pasan hastien ez, aventura grafiko bat, egalako zozer, ez da izango hori, baina alan dabe, bentsetek Xboxen aldetik, Uncharted eta alako aventura asko joku eri aurre egiteko zozer dekie. Nahi, logikona Uncharted estiloko jolas bat etortze zaitez, zea esan da, Indiana Jones, jolas izango zelitzake, hori, Uncharted estiloko bat. Arraro nahi tezaitena da lehenengo pertsonan izatea, baina, ikusi beharko da erabaki hori, esan deuna, lehenengo pertsona, lander esan dezun bezala, zati gehienetan, kero momentu batzutan 3. pertsona jartzen da, baina, trailerretik bastante itxura hona dauka jolasak, nahiko spektakularra ematen du, gainera Indiana Jones da, beraz, berez historia horretan hartu lizke, nahiko kreditu hartu lizke historia hona egiteko. Beldurra ematen ditena da, trailerrean, aurkezpenean azaldu zena atzean zen da hon, eta da Todd Howard, eta tipo hori ikusteten bagoitzean dardarkazten naiz. Berez, bera garatzaile bariko ingoan ekoizlari moduen ibilko da, ez uste dut? Dirua jartzen da, berak. Hori da. Baina, ez da egite. Lasaia ongo nintzen ez bazan azaldu. Ja. Ikusten da momentu batzutan Wolfensteinen elementutxu bat edo beste, adibidez, isilpeko atalak egongo dizela moten dugu, horre ikusten dalako maiuren bat, edo ez dakitze hartzen daben
eta nazio bateri jaurtetzen dutzo, hor guztiz Wolfenstein da, aksinezko joku izen arren isilpeko momentu pila dekoz, batzutan hautaskoak. Orduan, argi eta garbi moten dugu olako evoluzio bat edo ezingo dela, ez, joku honena. Wolfenstein zean dagoen da, ez? Motor grafikoa. Epikenean dagoen da. Unreal. Unrealen ez. Azkenak igual bai, bentset The New Order eta The New Colossus, esango neke Sets. Azkenak bai, segurunik Youngblood. Ez euren motore propioa. Vale, propioa dauka. Oker espana bien, gualanki sartzen dabil, baina... Da, bueno, aurrera etzen dugu Xbox Developer Directeko jokuekaz. Bigarrena About izen zen, ja hainbat, pare baten ikusi dugun Obsidianen aksinezko RPG joku ez. Orduan, fantasiasko mundu barriro ikusteko aukeri egon zen, gehizen bat borrokatan eta sakondu bien. Eta, bueno, igual aipatzeko da, nik uste dut ja jakitzen zala, baina nik apurru eta astutukiot Pillars of Eternity RPG jokuen eora, ez, mundu edo lurraldien girotuko dala, hau da, lore bardine... Enekisen, Pillars of Eternity zanik, abauet. Bai, mundu horretan girotute dau, eta, bueno, azkenien, jenti, inoz nik adibidez gitzik jolastu dut, baina oso lore aberatza dekola eta barrez, historia aldetik eta mundu eraikitze aldetik oso ondo dauela, orduen, horretaz baliatuko dira. Pillarsan, Baldur's Gatean oinordeko naturala, ez, esan geinkena. Baina Pillarsa Obsidianena? Bai. Bale. Beste, izati petzatzen beste norbaitena, zaba. Igual Divinity idolokoren bategaz... Igual zeurazki konfunditu nintzen. Ja, ez que Pillars da, lehengo Baldur's Gate bat, modernago eginda, eta hola mekanika berri batzu sartuta, baina oso, ez? Oso kontinuista zan, zentzu hortan. Eta baina oso ondo zegoen, Obsidian ezagutzen dozunatzat, badakizu, ez? Erabakizek historio oso sakonak, normalien RPG aldetik mekanikatan gehiago sakon dute, bai? Oingoan ez da bela moten hortik joko da bienik, esan dugun borrokak izango direk izan bat nagusi, alako mundu ireki txikizetan edo atalka banatutako mundu ireki zen. Eta batez aipatzen dabe, dinamikotasune indartu gure da bela borrokatan, aukera asko emon, magia, aizkorak, espatak, ezizek eta bar, ez? Zentsu hortan gogoratzen ez da apurbet, Dark Messiah jokuen antzekotasun ekartze dut, ez horbe justo borrokak eta nagusi zirela. Aipatzen dabe baitze, erabakize garrantzi handizeko da bela, horri bidizoan ikuslik esain bat izketaldi, beste arrasa batzutako pertsonaizekaz eta bar. Orduan, igual ez da fantasiasko joku handi hori, batzuk espero genduna, baina azteko itxura txarra bez egiz izan. Ne pixat, moztiten arraioa jolasontan da, momentu askotan kolorido egia da. Beak esan dute hori estilo artistikoan barruan hartutako erabakia da, horrek ez duzan, jolas txarra izan ganik, baina ez da, idolako jolas estiloetan hain kolorido egitea, pixkat tokizkan poka irutzen zei, baina, igual baita beste estilora bitu gea urte askotan, eta... Bai, seriotasunak entzen dutza igual, baina, funtzionatzen da ben, ez? Gero joku bezala baldin bada jostaga egisa. Niri pasai date, bidizonetan ikus ere mue, FOB, FOV dana, oso urbilekoa injate, igual kontsolatarako bersiño erakusten ibilditzelako edo, eta, ostras, eskotan zerreitzen ibiditzen arabera, zora behatzeko arrisku ikuste dute, gero suposatxo PC-nako dala aldatu, igual Xboxen be bai. Baina aukera hori aldatzeko aukeri emoten da. FOBa beti izaten da truko bat, FOB bajua jartzea ikuseremua zeiteko, errendimendua mejoratzeko. Azken finean, zenbat eta ikuseremu txikiago izan, gauza gutxiago konputatu behar ditu ordenagailuak. Orduan, esperoet hori modifikatu alizatea, PC-en imaginatzen baitz, eta bestela moden bat aterako dute zeurazki. Seguro baitz. Baina konsolan ez da lehen aldia ikusi dena ez modifikatu alizatea, baina, sinista arazina 2024an ja gauza horiek. Gero eta gehiza hau dabiz aukera hori esartzen, ez, jokuetan, baina gehiza beti aitzaki berberara bida dela, azkerien kontsolatan normalien sofan jolasten dozule, orduen telebizti urrun haudeko zule, eta urbileko FOB hori,
ez da gitu, norra garreza dela edo. Baina ez gaur egun apurtxu bet badan be, hori aldatzeko aukeri sartu nien da. Bueno, eta ero baita ere, alpatzkoa trailerra ikusten nahi naiz eta zuzenekoan. Zuzko arma daudela. Normalean horrelako jolasetan ez dena ainoiko izaten. Ja, neko bitziz ez, Skyrim eta hauetan bentsat? Ez, baina, bueno, azkenean da, zetan oinarritzen dian. Ez hemen, nola nahazten da, fantasia ingo medievala eta renacentista eta gero ya modernoa. Ez, nahaztuko da nahi dagoen guztia. Zaten, beste mundu batzu konsistenteagoa die, gure epokako ekibalentziak eta egiten. Baina, bueno, esaten dut, arauak adibidez, Dungeonsen eta goiak eta, osea, erantzuk eta ziegak eta erantzuketako jokuetan badare, bai, armak erabiltzeko aukerak eta moduloak eta hola gehitzeko, ez? Bai, eskatasun hori da, orduan zeba mugatuko zara, ez? Bai, erak aukeratzen da, eskenean fantasian existitzen da hori, errealitatean be bai, eta erak nahi daben mundua egiten da, nola da asmatuta. Esatot, ez dala gauza berri bat, bez, ikusi izan dago. Ja. Eta, bueno, norbait World of Warcraften bertan, ez? Ikusten, zuzko armak esan detenean, ez da AK-47 da hola, baizik eta arma garai batekoak, ez? Trabukoak, pistola mosketeak eta horrelakoak. Baina, modernoak ez. Más o menos, Damianak esan duen bezala, garai horrekin, lotu daiteke. Bai, hori, World of Warcrafteko eiztariak eta zeukenan bezala. Bai. Ba, bueno, inoko asko falte da, abo ikusteko, urte amaieran udazkenien esterneko da PC eta Xbox Series S eta izan. Baina, bueno, espero dugu, datozen hilietan, astietan, trailer gehiago kaleratzi ez, oinoko historizen aldetik eta azta askorik konteu, orduen, suposatzeot, nahiko gehiago tekiela erakusteko. Developer Directeko beste suste handizetako bat, izen da Ara History Untold, detzen da bideojokue. Ja erakutzitzeu da berez aurretik, baina egiz izan inozeiako emon garrantzian dirik, eta niri geroz eta gehiago erakartzen dozte. Da, Civilization jokuen garatzaileek prestatzen da eta bizen bideojoku barrize, eta bueno, beste estudizo bat sortu du, Oxide Games detzen estudizo bat, eta bertan erabaki dabe, oso antzeko bideojoku betez, Ara honegaz. Orduan, Lander barkatu, Firaxiseko jendea da? Ez. Bueno, bai, Firaxiseko izango zen, berez, bai. Karo, Firaxisen barruen, uste gaur egun, badozela beste estudizo desberdin batzuk, Okerrez Panabilen. Eta orduen hortik urteko zen igual. Baina, bai, Okerrez Panabilen, hori, Sid Meier's, hau da, Firaxiseko taldiek osatzen bienak, bertako garatzaileek edo izango ziren honek. Ez danak, baina, bueno, gehizen bat. Bai. Ikusten duguna gatzik da antzeko estiloa ez, estrategize, kudeaketie, diplomazize eta alako borroka antizek behar dugu ikusi. Baina, bueno, gehizen bat oso mundu handi, bizize eta dinamikoaz, ez? Hori eratzekotan dabiz, orduen prozeduralki pasortzetan lurre ikusko dugu, gure erabakizek, ez? Partida bakotzen hartu dugu zen erabakizek izlatuz. Eta izan nahiko itxurona deko, niri bai bontezte pillo rapur bete menuetan eta interfazien datu pillo agertzen dela, aukera eta faktore pillo agertzen dira. Eta Civilization askotan jokuen arabera, baina apuret simplipik eta dauele, eta nahiko erreza da gero berezitasunekaz eta bar. Baina honek pillo rapuru da emozte zentsu horretan, zeia guztiot larri izango da lanitzat. Bueno, gutxienez jartzen haute Civilizationen bezala zailtasun maila arrezetan sakontasun hortara etzarela sartu behar eta hori sartu gabe moldatzen zehala partida tirazteko. Baina zailtasun handietara juteko ja sakontasun hori kontrolatu behar dezula, ondo egongo litzake. Beintza jendea badakin zer egiten nahi den badakina da Civilizationekoak. Hortaz, konfidantza ematen dit. Gero ondo geskiaterako da, baina itxuraz bentze bastante ona dauka. Gego txandakako dan, ero RTS dan? Okeres Panabien txandakakoa da. Hori, ez da, herrialde edo zibilizazio bakoitzak bere txandideko eta mundu evoluzionetan doa zentxo horretan. Okeres Panabien, Geixau Civilization erara Age of Empires erara baino? Bai.
Hau be urte amaieran ikusko dugu, ara History Untold, budazkenien kasu honetan PC-erako bakarrik, momentuz behintzet, bazkenien ulertzeko dalako joku konplexuek ez, batez bezago egaz jolastekoak PC-erako kaleratzie, gero ikusko daia Xboxeko bertxinoren bat edo beste pertzetan daben. Itiz Skylands eta hau irten da beste plataformatarako? Ondino ez, baina kaleratzekotan dauz, PC bost eta Xbox Seriesetarako, bai. Ados. Azkenengo joku lehenengo lauretatik bentzet, Senua Saga Hellblade bida. Ez da baskorik erakutsi, egiz izan ja aspalditzik gabiz honen trailerrak eta bidizoak ikusten. Baina, Ninja Theoryko taldiek, hainbat datu eskaini deuz. Garrantzitsuna igual iraupenana, 8 ordu inguru irango da bezala dinoia, joku motza orduen. Baina, lehenengo joku ezagutzen da benantzat, ez da garritzekoa izango, ez? Askok espero dabe Hellblade hau God of War bat, edo alako zerrezetie, ez da lako joku, akzinoa badau, baina gehiago da, historize garrantzan dizekon joku, ez? Soinuek, eta, bueno. Lehenengoa zenbat ordu zan, gutxu gara? Antzeran gitzitxua esango neke, Esan oso luzi, bez? Ja, How Long to Beat bat ikusko dugu salto baten. Baina lako zezordala esango neke. Eta beste guzan oso interesgarri beta aipatu da bena da, eta egizan eran, espero, lehenengo joku egaz igual bai bere gara izen, baina bigarnagaz arritxu itzen deu, digitalki bakarrik kaleratuko da, 50 eurotan. Osa barinen bien lehenengo agaz, baina gero urte betera, ja arrakasti elortu banien fizikoki kaleratu bien. Ni hor, arritzen hauna bat ipa da, gaur egun, AAA bat, 50 eurotan ateratzea, non jolasan estandarra orain arte beti izan den 60 euro, eta hauek erabaki dute, prezio estandarra horretatik behera saltzea. Gero asko beba ditzen dau. Moda, ida bihurtzen, 60tik gora ino, 80iraino. Baina normalian be, orduka iten da asko kontabilizaue joku baten balioa, eta askotan promozionatzen da hori, 200 ordu jokua, eta gero igual dala kalterako, askotan rellenua izan leike. Baina esaten dut, karo, 8 orduko joku bat, esango da, ostia, oin merkatua funtzionatzen da bezala, nik esan dut 8 orduko joku bat, saltze dutela 80 eurotan, 70 eurotan, jendia lepora saltitzen dozt. A ber, baina, 60an saldu zezaketen eta zeurazki jendea etzan kexatuko eta etzan salmenta antzeko igual berdinak izango zitu. Ez da gitz. Ondo beraien partetik, esatea, gure jolaz ez da industria eta pixka jetxingo du prezioa. Nik uste ez tekila bezi itxaropen handirik, lehenengoa oso ondo gozan, bere saliz lortu bazan, baina ez da publiko zabal baten txat bez. Orduen, marketinge beste modu batera bideratu gure izen da bela, imaginaut. Eta lehenengoa betzan garestea, Lehenengoak egon ziren oferta asko eta gauza, Bai, hori bai, bandelen baten edo beste gozan bai PC-erako, eta nahiko ari merketu zan bai. Argitaratze dati aipatu da azkenik, nahiko hurbildeko gu, maiatzako 21 estreniko da, PC eta Xbox Series kontsolatan. Eta gero bukatzeko developer directagaz, beste eskutuko joku bete euki bien, egizizan aipatu behar da, aztala justo handizinetarikoa. Visions of Mana deitzen den bideo joku dukogu, ja aurretik iragarritze egon dana. Eta, ez pauzun ezagutzen da, 1988ko Seiken Densetsu Final Fantasy Gaiden, edo Estatu Batuetan Mystic Quest, edo Europan Final Fantasy Adventure bideo jokuen oinordekoa. Segurenik Secret of Mana edo Legend of Mana JRPG-ek, ezagun hau dire, ezta? Baina, jakitzeko, kokatzeko saga honetan, ez? Bertan eukik gendun Koichi Ishii frankizizen sortzaile ez, monstruen diseinuek eta barre aurkezten. Eta, dalako RPG, JRPG bat, estetika oso koloretsu egaz, mundu irekize, borrokak eta esplorazioa ikusko duguz bertan. Egiz izan nahi joku originalak oso Zelda ziren, gehiagoak zinora bideratute puzzletara baino, baina Zelda klasikoak ziren. Ni biltzen nintzen lehenengoan Game Boy sarrien, alako un jokuko kartutxo baten. Eta gizan asko guztia daten, baina beste joku barri honen, Visions of Mana honen ja kutsue beste bat da. Itxurona deko, baina igual ez da niretzako joku ebez. Alan dabe utan ikusko dugu, kasu honetan plataforma gehi zautzen, PC, Xbox Series eta PlayStation Bost zein PlayStation 4 plataformatan ikusko dugu. Zean berkoa. Más o menos kompartitzeu zea, unibertsua Final Fantasy-rekin? Azkenean Final Fantasy pakotxak bere historize, bere mundu edekolez. Hemen, esan leike adibidez originalien, aipatu dutena Game Boyko jokuen txokoak gaute ziren, talako batzuk, ez? Orduen elementu bat edo beste bai partekatzen bien, baina orokorrien pakotxa bere bidetik doa.
Eta ez dakit zaudana esan daia, igual, burrengo albizterantzagoaz, nahiko importanti da lasangonek, ez da? Bai, zoritxarrez bai bintzat. Damienak entzute igu? Bueno, ja, bai. Bale. Bai, a ber, hori da. Nabiela hemen errealizazio lanetan, eta azkenean kostatzen da puskat. Karo, gainan nabigatzaiz itzidatzu, Bai, pixkate desenkajo dana. Bai, hori, notizia txarrak esaten zen bizten bezala, ez? 2024a ez da oso ondo irten batez ere bideojokuen sortzaileentzat, eta urteko lehen egunetan kaleratzei buruzko albiste pila bat izan ditugu, bueno, albiste bat izan dugu kaleratze pila bati buruzkoa, ez? Bia diela txarrak. Eta kontua da, guztira 3.162, bai? 3.7 garaetzaile kaleratu dituztela industriako enpresa desberdinek. Kotaku agerkarian agertu danez. Eta, bueno, Thunderful taldean, Steamworld ero Somerville jokuena adibidez, 100 langile kaleratu 10, Gamesek, ez? Lords of the Fallen, gainera oindala gutxi irten dana, eta neiko arrakazta eukida bena, pentsatzen dugu. Plantiaren 10% bai, kaleratu dau. Unity geukizeban gora beran ostian, lantaldearen 25% botatzen hasi die, eta martxorako ja aurrikusten da kanpuan egongo diela, eta aurretik ja 284 kartzaile kaleratuta zeuzken 2023an. Orduan, nahiko notizia eskasak zentu hortan, Behavior Interactive, Dead by Daylight oso ezaguna baita, oso jogalaztua, 45 garatzaile kanpora, eta bueno, gehiago dare, Wimo Games, Pixelberry Studios, Netflix Games, TTW, Lost Boy Interactive, eta dana kaleratzeekin. Eta, bueno, baita beste plataforma mota batzuk bideojokoekin badaukena lotura, adibidez Twitch eta Discorden plataformak, adibidez Twitchen 500 sortzaile, diseinatzaile eta kudeatzaile kanporatu ditu, lantaldearen 125, eta iaz 100 langile baino gehiago kaleratu zitsuan. Orduan, ez dakigu, Discord bai 160 margaratzaile kaleratu zitsuan, esate zeben nagaitik, askunde askarregia eta proiektu geixiegi euskela eta ajustiak, esaten den bezala egiten ibili omen die. Eta ja, zenbaki potoluak, 2023ko datuetan, 10.500 sortzaile kaleratu zituen Microsoft, PlayStation, Epic Games, Electronic Arts, Wizards of the Coast, edo Embracer Group Studio, bai? Eta, gero, Video Games Layoffs webguneak kaleratzen datua biltzen dabil, eta ikusten dozu, ez die datu bapere, ez dakite, onak. Ez dakit baita entzuten dan hor ian kontua edo, ez dakit uste duzuen zuek, baina joder, aspaldi entzuten dien gauza di, ez? Kaleratzienak eta honek, baina zeitzen da jende honekin. Berriro rekolokatzen da proiektuak daren momentuan, edo oso txintxilik bezala dago jende hau, ez? Nik uste momentu honetan ez da? Osa, izango bazan proiektu bakarra itxi dela eta beste nonora juteko aukeri ikila, baina justu ontsen momentuen enpresa handi danak jenti botaten da bizela, ikusi dugu moduen, gatze izango da horrek beste leku baten kokatzi, ez? Argi da euren plantillak murriztu da txikitzu gure da bezala. Bai, idatzita daukasuna, Lander, inoiz baino titulo gehiago kaleratzen die, tripleak eta zerbitzu jokuak eta danak garapen denbora gora egiten dabe, askoz luziagoa dira lehen baino, baina aldi berean proiektu handi hauetan sartziak kriston peligrua da jende honen dako, ez? Eta gainera hori ondo irtetzen dan kasutan kalera soia, eta gaizki irtetzen baldin bada, igual geratzeza erdian botata baita. Bai. Eta baitaren ikuste kontutan hartu berdala, COVID garaian zeurazki, ofizinatan ezoteatik, eta egora zelakoagatik. Behar baino, proiektu batek beharko zuna baino jende gehiago kontratatuko zala. Eta gian horren ondoria orain gara ikusten baita da, ez? Orain redimentzionatzen nahi dira. Eta alarenik nahiko nuke konparatu datu hau ze kaleratzea bakarrik ikusita
nahiko datu umezurtza irutzen zait. Ikustea nahiko nuken ara estudio hau egiten duten horri alde hauek esan ditugunak, eta engoa luke adibidez bat esan dezuna, Landerrak esan du gehienak ez diala hartzen nahi, baina zenbat jende hauetatik berriz rekolokatzen dian beste estudio batzutan. Eta baita ikusi nahiko nuke, hauen kaleratzea justifikatzen dutena, imaginatzea izango dela, ekonomikoki bidera harritasunan bila. Aipatzen dauna da berregiturak eta euren plantillan. Ja, baina berregiturak eta zergaitik egiten dezu. Nik uste aspektu ekonomikoak egiten dutela. Jakin nahiko nuke, aipamen hori egiten duten enpresak ze evoluzio izan duten irabazietan. Ze dudo enpresaren bat egongo da, baina enpresa guzti hauek ekonomikoki txarrera egin dutela. Nik uste dela simplemente grip inglesez esaten dena, ez? Kodizia gutza. Bai, nik uste ez dala arazoa ez da bena irabazten dirurik. Kontua da, esan da, gehiago irabazi gainke, hemen gare galtzen, ez daukagu jendean dako lanik ero proiekturik, eta bakalera. Eta ero baitare, ez dakite, hemen igual putzu handi baten sartzen nahi naiz, baina, bideojokoen garapen handi bat ematen da, batipat estatu batuetan egiten da. Eta nik ez dakize puntutaraino, ze askotan entzute ditu, ez bideojokotan krantxa egon dela, eta barra. Ez dakize puntutaraino sektore hau nahiko berria izanik, komila artean, langileak sindikalizazio sistema potente bat daukaten, edo sindikalizazio sistema bat daukaten. Batzutan sentsazioa ematen langile hauek daudela simplemente guzti zagoanatuta, eta izai hobela ite nagusia, geski izan da dago, baina potrotan jartzen nahi zaioena. Ze azken finean ez dialako kejatzen, ez dutelako grebarik egiten. Inoiz entzun dezute bideojoko enpresa batean greban bat egon dela? Ez dizonatzen. Eta erraminta horiek irutzen zait ez ditugu ustela erabiltzen. Egia da, esan deten bezala, estatu batuetan dagola industria honen parte handi bat, eta sindikalismoaren kultura hori ez dela oso edatua, eta gainera zabaltzen azten maizea nahiko gogor hartzen dituztela, Amazon da kasurik garbienetako bat, egon dian presio bat. Baina, txatean ezate igurrekik Blizzarden eitzala greba. Sindikatuena. Azken hilabeteetan hasi gara ikusten geroz eta sindikatu edo, talde gehitxu hau ez, bideojoko munduen, zuka aipatu duzunen arire. Activision Blizzardek adibidez bai badeko oin talde txubet barruen, sindikaturen batera bat osatu dabe, Avalanche Studios, CD Projekt Red, Microsoft, Zenimax, Bethesda, horredanak ja bertako langileek hasi dire batzen, ez, alako bakasueri aurre egiteko. Baina, izu dinuzun, azkenien untxeazi da, nahiko mundu barri zen gauz, eta batez dinuzun, ez, estatu batuetako egori ez da izango honena. Baina, munduko beste lekutan antzeko egori gongo da, segurunik, bideojokuen arloan. Orduen... Ja, baina konbeniorik badaukazu, karo, ezke bestetan, naiz eta sindikatuan kultura hori edatuagoan, konbenioak ez baituzu negoziatzen eta firmatzen, larru horritan zaude. Karo, baina, esango txut azkenin Europan gabez pentsetan igual, baina bideojoku asko eta asko Asian eitzen dire, Japonian, Txinan eta jar, eta horretan be langilek izin egoerak bastire aproposenak izango. Alata be, esango dutzu, informatikaren egoera orokorrean da oso, ez dago oso ondo. Ze badago intrusismo ondia, baina ez intrusismoa, dago lako intrusismoa, baizik eta dago jendia ustez egiteko gaidana, ez? Ingenieri batek, informatiko batek egiten dakiena, eta gero benetan ez dago gaitasun hori, ez? Eta edozeinak egingo dabela moten dau, orduan ez da kontutan hartzen, ez da baloratzen, eta hola, danian ikusten den gauza bada. Sektore hau, azkenean sektore horren parte txiki bada, eta orokorrean lan asko dago, baina aldi berean olako egoera be badare. Kaleratziak eta be oso ikua dira. Dudan ez dakit. Bai. Albizte pena harria.
Eta, bueno, hemen komentatuko nahiko nukena da, bideojoko garatzeatik itzen dugu, baina baita ere aipatu ditugu beste bi lotura dugatena, Twitch eta Discord. Discordena, bai, agian izala izke askunde azkarria izan dutela, baita ere ez da sinisten hori dela motibo nauzien irutze zait diru gehiago erabaztean nahi dutela. Eta Twitch plataformari dagokionez, hainbat, gaur justu irakurriet, streamerra handi bat kejatzen zen, eta esaten zuen, Twitchek, 500 sortzaile hau, kalera bota baino lehenagotik, beharko lukela adibidez, Twitch-konak kendu beharko lituzkela, ze Twitch-konak ez du ezerre zeiten. Ez da inongo benefiziorik sortzen Twitchei, edo gutxienez egindako kostuarekin lortzen zuen benefizioa guztiz negargarria da. Eta, karo, diru hori aprobetxatu lehizketzu, langile haue plantean izateko, eta Twitche behar duen berriketa bat egiteko. Ze teknologikoki Twitch oso zaharkitua da gehatzen. Twitchek komunitate oso handia dauka, eta nik uste formula ondo asmazula bere garaian, baina ja, teknologikoki oso zaharra da geratzen. Aurreko astean itzen genuen, gezkiz banao, orain kalitateoko emisioak eta hasiko dela, baino oso behan du dabiltza, eta gaina beta moduan hasiko da, eta nik ez dakit, 500 pertsonak kaleratzea da plantillaren 150 barbaria bat irutze zait, olako plataforma baterako. Bai, halan dabe, aipatzen dana, ez da, 2004en Amazonek Twitch erosi banien, karo, beti ikusten dugu albiztie, Twitch, plataforma, multimilioi dune, diru pila irabazten da bertan, ez dakiz zer, ez da egiz, Amazonek diru galdu baino, ez da guen Twitchegaz, ez teki irabazirik, bertako irabazirik izan nahiot. Orduen, egoeri besta horren politxe, jarri nahi duzkoen modukoa, gero, igual, Twitch beste, Amazoneko beste zerbitzu batzuri lotute, bai lortuko da bezo zer, baina plataformie bera, horre eundaka milioika eduki sortzaile dauz, rolloa da nazkenien. Igual ez da justo dirua, kasu honetan zuzenean. Igual Amazonen be hegemonia, mantentzia bere sistemaren azpian, ez dakit, jendia be danak logeatuta bere plataforman, ez dakit, hori igual interesatzen jako. Amazonek azkenean dirua dauka asko, eta igual interesatzen jakona, da jendia eukitzia lotuta, ez dakit. Bai. Bueno, igual aurrera dengo, pentsatzen bagatze, olako notizia hau laga eta igual beste bat kuriosu hau, bentsat, ez? Bai, bideojokotara itzultzen gea, bideojoko batera itzultzen gea itzitera. Eta, aurreko astean etorri ginean albiste batekin, Lethal Companyrekin, nola asko harritu gindun, ze Steameko 10 jolas salduenetariko ez, diru gehien idazi zutenekoen artean kolatu zelako, 2023ko artean. Eta, aurreko ostiraletik revoluzioa gertatu da, Lethal Companyrena txikikeria baten utzi duena. Eta, agian entzun dezute Palworld izeneko hitza. Ze orain di jolas azatea ez dakit, arraroetan nahiten data. Baina, aurreko aste arte mundu guztientzat ez ezaguna zan, baina aurreko ostiralean jolas hau sarbide goiztiarrean atera zan Steamen. Ni behintzat inoizen haugan entzun da jolas hau, baina Twitchan lokura bat izan da, lehen gauza, streamer handia da biltz, eta horre publizidadea egiten du. Baina streamer handia hauek ez da biltza ordaindu indietelako publizidadea, ze ordaintzen badizute Twitchen obligatuta zaude almohadilla AD jartzera, iragarkia dela. Orduan, horrelako inorrez dut ikusi. Baina, Pocket Pair Studioak, uste japoniarra diala, gizkiz banao. Jolas bat atera du, esan duten bezala sarbide guztiarrean, eta jolas honek nahazten du, esango nukena, Ark, dinosauruen jolas mundu irekiko eta survival hori, Pokemonekin. Eta aurreko ostiraletik, pasatu dira irratsaioa Twitchen entzuten ari zaten ontzat 4 egun pasatu dira, 4 honetan 5 milioi kopia saldu dituzte. Eta gainera, doble meritua dauka, ze gainera Palworld hau Game Passean debalde dago. Orduan,
ez dena imaginatu ze kantitate biak kontutan hartuko hainuzke saldu dian kopiak Steamen. Eta Game Passean jendeak bajola sorta sartu dana, ze kantitatenen ibili daitezkeen. Esan dugu bezala, PC bertsioan dago soilik Steamen, eta barkatu, eta Xboxen ere badago. Xboxen esan nahi dut, PC-ko Xbox. Bale, Game Passean dago. Horratik, raro itzitzen, inorrez dutela ikusi. Xbox Storean, bertan erosteko aukeriko zule. Vale. Garatzeak esan dutenez, iritsi dela momentun baten, piko punta batera, orduko 86.000 kopia saltzera. Barbaria diruz zait. Ze gainera, Pocket Pair, nik ez dait Damian eta Lander, nik inoiz ez nituen entzunak. Hauek. Eta surrealista da. Ez du errekorra batitu, ze hori Steamen PlayerUnknown Battleground dauka, baina bastanteko marka handia jarri du, ze asteukara honetan Steameko jokori jokaztuena izan da. Aldi bereko 1.000.000 eta ia 300.000 jokalarira iritsita. Surrealista. Jolastuena zen. Justo hori epatzen duzune PUBG-na horre garatzaileek hanki sartu dabe, honek Pocket Pairrekoak, zesan dabe eurena izen dela ordainpeko jokuri jokatuena, edo ez da gizien izan da markia epatu dabena, baina berez PUBG deko marka hori. PUBG dauka, bere garaian atera zanean, 30 euro kostatzen zanean, 3 milioi pertsona pasa ibili ginen. Esan deten bezala, PC-ko Game Passean dago. Eta, jolaz zertan oinarritzen da. Parlu horrek nahazteitu, esan deten bezala, Arken oso antzerakoa da, biziraupena, eraikuntza eta guzti hori, eta krafteoa eta materiala bilduta, gero Pokemona dauzka, praktikamente PAL izen dute, PALak, baina, Pokemonaria. Eta ero mundu irekia hau da, eta gaina online elementua dauka, hau da, 32 pertsonako zerbitzailetan ebili lezketzute. Imaginatzen zuten bezala... Eta dago PvE instantziak, ez? Olako borrokak eta? PvE, eta entzunde PvP ere posible dela. Bai. Nibo irakurri bai. Ez dut inoiz ikusi PvP egiten, baina entzun egin dut posible dela. Imaginatzen zuten bezala, hanbeste kopia saldu baditu, valorazio honak izango ditu lako da, eta bai, atzo ikusi nuen, 181ko valorazio oso positiboa zeuzkela Steamen. Bai, 92 uste dut ikusi dutela gaur. Asko dala. Eta, Pocket Pair, esan duten bezala, estudioa japonearra da, eta aurretik bi jolaz zauzkan, Craftopia edo Art Impostor. Nik ez ditutena zautzen. Eta impostorritzori aprobetxatuta, alako kuriositate bat, aipatu behar da. Ez da kuriositate da, nire uste nahiko deskarua dela, baina goizean Telegrameko taldean Lander albistea jarri du Palborlena. Eta, argazki bat jarriet, Redditen aurkitu nuna, eta zan konparatiba bat Palborren agertzen dian pal hoiek, animalia hoiek, eta bestalde Pokemonak. Eta batzutan kopia oso deskaratua da, baina oso deskaratua. Eta arraren golitzaiak Nintendo ez badu akzio legalik hartzen. Ze Nintendo hori bastante jandio tosta da. Azken finean, egin batean da, mundu guztiak Pokemoneatik eskatzen zuna. Eta beti kejatzen ginean azkena, zein izan zian, Violeta eta zian? Bai, ez da Violeta eta Scarlet, ez? Bai, Scarlet eta Violet. Eta bi hauek, mundu irekizia zian, baina, errenderizazio distantzia desastre bat zan, fotograman ridikulu bat zan, eduki nahiko gutxi, eta hemen etortzen da, estudio japonear indie bat, ze praktikamente indie bat da, eta jolaz bat diteu, akojonantea, grafikoki Pokemonan aldean 10.000 buelta mate izkio, eta eduki pila bat dauka, harritzen hain ez hori, hain estudio txikiak, beste edukien izan, orduan. Bai, izan bierra hori, ez da, dala alako naste borraste bat zentsudanatan, ez? Bai, grafikoki, bai, mekanika aldetik. Haibiz grafikoki, ez dakit zen garapen motore gazin dauen. Suposatxot Unreal dala. Unreal izango, nuke baina ez nauz. Kokaleku errealistak deko zor, ez da? Eta gero ikusten dozuz eurek palak, koloretsuek, ez? Pokemonak, horretan. Oso cartoon estilora dia. Bai,
ez dire ondo lotzen, ez, azken finien. Bale, egize da sarbide goiztiarren dauela, early access lehengo berzinoan dau, ados, baina, gogorratzen da dana batera ikustie. Eta gero dekuz bestaldetik, mekanikan kontu dana, ez? Zuka aipatu esun aritz, biziraupena, krafteoa, baliabidek biltzie, pasik eraikitzie, Pokemonak edo palak arrapetie, honek maila zigotie, honeri abilezizek erakustie, eski hordeko... Borrokaitea. Ez berriri proposatzen, baina nahasketa bai da, ez? Horea. Ondo asertautakoa. Horea, ez que nik esan detena, da justu jende, pentsau, Pokemonen zenbaz milioika salde dago munduan zehar. Bada, jendeak Nintendo hori izkatzen ziona justu. Igual gauza batzuk gehiagokin. Ni gaur entzun dut, mutiko batek esan dau, dala Pokemonak esklabizatzeko joku bat. Itxura danez, krafteo bat alanak Pokemonak erak egiten da, bela. Bai, eta gaina gauza okerragoa daude. Horraz, aparte, armak zein ditzazketzu, krafteatu ditzazketzu, eta Pokemona debilitatu ditzazketzu, Pokemona palak debilitatu ditzazketzu, zure palekin borroka egin da, edo armekin disparatuta. Hau da, fusil batekin disparatzen jardu zaiteke. Neiko, pixatzea da. Eta gero fusil horrek be palari emoteko aukeri dau, ez da? Uste baitz, baina ez daiz iritsi ikustera. Argazkian ikusten da Pikachu erraldoi hori, ez? Metralleta bateko. Totoro hori, bai. Hori ikusi nahi dengo guzien. Totoro Pikachu. Kaleratu aurretik, joku kaleratu aurretik ikusi nahi artikulu bat hori buruz, eta ikusi nahi dengo guzien izan Totoro Pikachu hori metralletegaz. Eneban ikusi gure izin bezak izan, hau albo gatera, listo. Ez da joakin gure gehiago. Ez da zu jakingo eser honi buruz. Eta hortik begunetara, 5.000 albiste, leku danatan, Eta gero, esan detena, Ark eta Pokemonen nazketa da, baina Zelda Breath of the Wilden soinuak badauzka, ikusten eta ero, Elden Ringen gauza batzuk ere badauzka. Osea, da, kombinazio bat ultra raroa. Neri Phoenix Rising, jolastu barik, gogora ekartzen doz, pizkat, eta azkenean Phoenix Rising eta Zelda Bai, Zeldanak ez bakarri soinuek, parapentideko, gero eskaletako aukeri dauela. Torre batzuk eta ikusten dira, talaian bat, ola... Bai. Da, hartu eta ze gustatzekako jendiai. Dana juntau? Batidoran sartu eta ateratzen du. Guztir. Eta azkenean bukatzeko albisteakin, nire ustez gauzari polemikoa dana jolasonetan. Eta ez da Pokemonetan plagio bastante hola izkena, paletan plagio bastante hola izkena Pokemonekin. Eta da, zu palak harrapatu ditzazketzu, eta pala gero salduin laizketzu diruagatik, ez? Eta hori, etikoki pixkatzea izan laizkez, animalia harrapatuta saltzea. Problema ez da hor geratzen, eta da, mundu honetan zehar, pala hau ez aparte, pertsonak daude, zuri atakatzen dizutenak eta pertsona horiek harrapatu ditzazketzu, Pokebolak ez dakit nola izena duten, baina Pokebol modok. Pokebola, aritz. Ez da bagenik hori. Eta pertsonak harrapatu eta pertsona jarri, uste lanean jarri ditzazketzula. Palak bezala? Bai. Edo kerrago, pertsona saldu inditzazketzula diruagatik. Ez da bape joku veganoa, baina gainera esklabista. Etikoki pixkat ez da izemezu maten du nor... Ez da bagenik hori. 2008an, eta kistan errekazta, ojo. Baina surrealistanik, enun pentsatzen, hostiralan ikusi nun zenbait jende ibiltzen da pentsatzen, izangoa jolaz bat laukatu ibiliko diana, eta listo. Baina garatzen ez da, espero izen, horre iketxuen da historitxu bet, eta epatzen bana, ez? Ustot, kalderatu zan, hostirali kalderatu zan, gaba horretan, gaba horretan Japonia, garatzaileek esnatu berren zirela, eta korrekan joan zerbitzarizek areagotzen, ez? Diru gehiz esartzen mantentzeko. Ez pila, espero, para nada, olako arrakastikuko bienek. Rekik dino, ja, historize badekon. Eso zer badeko laguste dut, horragartzen dire txai batzuk eta bar, baina... Bai, pixkat, esan detena, Elden Ringen antza dauzka, bai estetikoki, zenbait tokita Elden Ring gogoratzen dizulako, eta zenbait eraiki motata. Baina baita ere, zenbait boss batzun aurka borrokaen berdezu, eta horre Elden Ringen antza pixka gauka. Orduan, esaten dena, batidora atea sartu dituzte, zer dago, Pokemon zaleak decepzionatuta daude Pokemon zeakin. Ark
jende pila bere garaian izugarrizko modan egon zen, eta jendeai superbientzia eta krafte hori gustatu iten zaio. Bai, arka aipatzen dugu, baina gero rast eta lako joku behar dugu sartu nuen. Baita ere, arko rast, Gero sartzen duzu baita ere, Breath of the Wild, kefamatu ala, eta soinu horiek eta pixkaltzea hori. Eta azkenengoa jartzezu, Elden Ring dala, azken urtetako boom handiena. Horri sartun multijokalari zeganera, mundu irekize, da... Hori da. Bai. Guztiz esmatu da, oin galderi da, ia... Badibidez, ondora emango duten. Hori da, justo jentiek alderatzen dugu oin asko bai, Valheimegaz, hau tala oin urte batzuk, oin urte para destrenesan pikingoan joku, eta bar, mundu irekikoa, multijokalari zegaz, krafteoa, eta bar. Bakar, honen arazo izan zen, asko saldu bala zikera baten, baina gero garatzaiek ez piela jakin mantentzen, eguneratzen eta duki parrizek gehitzen. Orduen, oin Pocket Per Studio honek arazo hori deko aurrin, Lortuko te deu eguneraketakaz eta momentum hau mantentzie eta eurrera etxia. Eta presio hori aguantatzea. Zeoain dauzkatzu, milioika pertsona dauzkatzu, zai, zu, zen godezun jolazakin. Eta presio hori kudeatzen jakin berdezu. Bati bat esan dauna, garatzai txiki bat izan da. Presioa, zaten edazu. Bai. Vale. Bueno, ondo irutzen batzuen ja Palworldena itxingo dugu, eta albiste laburretara pasetan gara, Palak alboratu itxen dugu, eta Pokemonetara voltetan gara. Seguno, gure webguneen gamerantzia.eu zen, oini batzuk aipatu gendun, euskerazko Pokédexa pertzetan hasi ginela, Julen Aiestaran saliegaz batera. Eta, bueno, azken egunotan, hirugarren belaunaldiko Pokemonak, sakelako monstruoak jaso deuz. Eurretik lehen bi belaunaldizetako, hau da, Pokemon gorrize, urdine, horize, zilarrezkoa eta aurrezkoa, lehenengo bi belaunaldizetako Pokemonak agertze ziren. Baina on ja, hirugarren belaunaldiko edo Rubi, Zafiro, Esmeralda, joku honetako 155 Pokemonak gehitzu duguz. Ez da bakarrik informazio hori euskeraz agertzen dela, deiturak euskaldun doitzen dira, orduan Pokemonen izenan, etimologizek jarraitzen daben logika hori manten duz. Espadak izuen, ingelesez eta hizkuntzak izenetan Charizardez, Char, sugarra eta Lizardetik, sugandiatik datorri zen hori. Japonez bestalde Lizard deitzen da, Lizard hori mantentzen da, eta gero Don, dinosaurizoetan, izenatan, japonerrak erabiltzen daben atxeskibe da. Euskeraz, Charizard muskezu deitzen da, aiztaraneko lan deitzu dugu, muskerra eta sua, Orduan, alako logiki mantenduz, hirugarren belaunaldinetako Pokemonak, Sugeko, Txirta, Asopi eta beste hainbat ikusi aldire gure zerrenda honetan. Eta ez da izenetara mugatzen, gero zenbaki ordena jarraitzute, Pokemon bakoitzan deskribapena dekoguz, estadistikak, segaitasun deki izan, motak, erasoak, evoluzioak ez, hau dena euskeraz, modu oso bizualien, Pokeapi zerbitzu erabiltzen dugu irudizek eta elementu ekartzeko. Orduan, nahiko entesgarriza ikusteko. Eta oso ondo dago, gero Palworlden jolasteko, aprovetxago esplagioa eguneratuta egoteko. Bide bat ez dugula aipatu, Palworlden lehen ikusi dut, jaba dauzela Pokemonak sartzeko modak eta bar. Bai, claro. A ver. Boska okupatzen dago, Aldaketa hori txikixak, izenak aldatuta da. Seguro, bai. Vale. Sartzen bazen gamerantzia.eu zen, bertan goiko barra horretan jokoak eta Pokédexa deko zuen, bai, ikusteko. Igual horrengo albiste haritz, segurunik ez uzara honen salerik handizena, osak nahi bat ezun eurrera jarraitzu negaz. Bai, aurreko egun batean, ez dakit esaktuki segun zan, baina aderaz ezan, enekin Stalker bi aurten aterako zala, baina badakigu egorarik onena ez da daudela garatzaileak, gogorazten dizugu garatzaileak Ukraniarra digrela, eta Ukraniako gerrak afektatu iten du. Leheno bideo jokon garapenea ez bada erreza, eta plazua jartzea errezaz bada, zure herrialdea gerra batetan baldin badago are zailagoa da, gainera garatzaileetakoren bat edo beste uste gerran bertan hil egin dela, beraz. Ez dena prozesu erraza, baina azkenik jarri diote Stalker bi Heart of Chernobyl data ateratzekoa, eta izango da irailaren 5ean, berez lehenengo
iruilekorako zegona adirazita, baina, bueno, iraiera junda, nik uste inorrez dela kejatuko atzerapen honeatik ikusita egoera. Eta gainera, behar duten denboratu hartu izatela, mundu guztiak ulertzen du egoera, eta jolasa ondo ateratzen duten bitartean, eta itxura ona dauka momentuz, nik uste zale guztiak gustora ongo diela. Bai, gogazko probetako, alako, batez be, lehenengo joku originalan ez bideo jarraitzen badaben, hemen be, biziraupena nagusi, baina historitxo oso potentiagaz, girotxa aldetik aparta, orduen ia mantetzen badaben hori dena. Guzu, nik Stalker gama daukat probatuta, eta bizitzan probatueten jolasi zaiena. Baina askogatik. Bai, nibe ibili nintzen, eta ostra, llegatzen da momentua, geratzen zana bala barik, eta oso... Bai, dana da nahiko gogorra, eta gainera epokarako etzan nahin tipikoa, olako jokuak egotea. Bai. Saltasun aldetik ikaragarriz da, eta gero biorezko elementuek eta ikusten azten ginen bai ez da jokuen aurrera ginala. Baina oso gomendagarriz alako jokuen sali. Atmosfera, ez? Bai. Oso ondo dago montauta. Badaz ipatu dugu iraiak 5 kaleratuko dela, PC-en eta Xbox Series kontsoletan izango da, bai. Hori. Eta nahi baduzun azkenengo albiste laburtzu, gaurko irratsaio gaz amaitzeko. Eurreko saioan aipatu gendun ez, Awesome Games Done Quick 2004 ekimena hasiko zala, speedrunan ekimena, eta atzo bertan bukatu zen, eta antolatzaileek ja zehaztu dabe, kontuan hartu behar da, ekimen hau dala diru ebiltzeko, alako maratoi benefiko bat da, ez da, eta $2,500,000 inguru bildu dabez, minbiziziri aurre egiteko. Oso saio entretenigarrezeko orogorrien, egon dira astebetez zuzenekoak eitzen produktuarik, eta oso ondo, nahiko ekimen politxe urten dakie, joku honak hartu da bez, Dark Souls, Mega Man 3, Tunic, Mario Kart Wii, Diablo, Thief originala, Monkey Island, ez da, netarik ikusi zen dugu, bertan speedrunetan. Zuek ze ikusi duzu, hori da, esan? Ez, batez be guztia batela esangun da jot, ez dizela speedrunak eta listo, ez da alik eta azkarren amaitxu. Bertan egoten dire aurkezliek, ez, jokuek komentetan, apurru jokuen historize, speedrunetako, ez, berezitasunek eta bar, edo erronka berezizek ikusteko aukeri egon dabe bai. Nik adibidez damian ikustatezenak izan dire Zelda Majora's Maskeko zuzenekoa. Ze bertan ikusten da ja sofan 4 pertsona gote zirela, eta egon dire aldatzen, pasatzen mandoa, eta amaieran azkenengo burusak izen kontra, laurek hartzen dabe mandoa, begizek estaltzen dabez, eta bakotxak batek joiztik, bestiek botoiek, bestiek atzeko aldie, dana kontroleta holan gainditzen dabe azkenengo burusak ize. Horren nolako goza berezik ikusteko aukeri egon dabe, bai. Eta zen bat, lau ordu eta piko egon ziren? Bai. Maieraz masekin? Joder. Bai. A ber, aritzeketanik ez, ikusi ginoan Dark Soulsena. Bai. Gero nik gerora ikusi dut Elden Ringena. Elden Ringena zoratzeko bai, lako guzak itzen da esan. Bai, a ber, izan dela komentatzen ginoan, ez dela izan speedrun bat, osea, tal cual izan da. Da Elden Glitch. Bai, da glitch bat, gainera da glitch iguala, espameatzea eta lortzea pasatzea jokua 18 minututan, izan zeizkela 13, baina benetan ez da ben borroka bat duez. Claro, bai, azkenien speedrunan barruen kategoria desberdina ez joku bakotzeko, adibidez kasu honetan, erosi modutera glitchekaz eta bar, Bai, hori da, ez dala arazo bat, esaten dute, hola egin dau, oso kuriosua ikusteko, eta listo. Ostena, harritu nahi du, Dark Soulsenean ikusi nuenean, nola da Burgo de los Muertos da, ez? Bai, de los no muertos. De los no muertos, hori da. Han, ez dakiz ze gauza arraro iten du, erreroak initzeiten dut gero zeiten da, ogera juten da, gero brillo oso ze aldatu iten du, balore negatibotan sartzen da, kriston. Neska bat zeon atzean, eta esplikatzen nahi zen, eta ja ninion gauzea da esplikatzen. Eta de repente, ogeran bertan armak mejoratzen azten da, eta nahi izaten baina. Nola bugeatu du jolasa, ogera baten armak mejoratzen. Berez, armeria bat erosi zeinke, ez? Eta armak mejoratu ogera. Bai. Bai. Kontua da, esate zebana esan, mogitzen bazinuan, justo urrengo botoia sakatu aurretik, ez dakiz egiten bazinuan,
berak hartu zotzun aurrekoaren presioa eta eroste zotzun urrengo itema. Balio zebana, balio zebala. Eta orduan itxe zebana zan, diru infinitua bezala erabili. Erosteko komponente guztiak. Olako zeu lehtu nebanik, Eta adibidez erosi zeban nola Artoriasen simboloa ziten zonara joateko. Bai. Bai, glitch guztiak esplikatzen zituan atzean txobanak eta era jolasten eta oso kuriosua ikusteko. Bai, nahi bat duzuen euren YouTube-eko katien, Awesome Games Done Quicken, deko zuez, justo amaitzen zuzeneko bat eta segiduen YouTube-ere egoten bien, orduan dana deko zuzea ikusteko. Eta hori ze, erroka desberdinek, joku desberdinek, asko merezi ikustik. Espadatxo zuen guztetan speedrunan mundu ebe, orokorrien, zen niri, urratzetan guztetan jarraitzi, baina kasu notan desberdina dela pentseta hot, hor deko zuz bidizonak. Hori da. Merezi, guztoko jolazen bat zeuru aurkituko dezutela eta ikustea. Zenbait jolazetan mintza zaila dianean, zuen beste sufritu ezun tokian, beste atzuzea azkar pasatzen duten. Bai, Tears of the Kingdom ordu betian, eta, horako gauza batzuk. Oso, ondo, ikuste dut ja honegaz amaitxiko moden gauzulaz. Oso, ondo. Nik uste baietz, hori izan duguna, eukiko dozue hau ikusgarri, entzungarri Peertuben, eta Spotify, eta beste plataforma batzutan, eta eskerrik asko, entzuten egon zatenak, eskerrik asko baita, beti bezala errekik egin dituan iruzkinei, eta ondo bile, eta datorren astean egongo berriz. Eta ez dagoen albisteak kaleratzen albiste gehiago. Hori da. Hori da. Ale, motiek. Ale. Ondo segi. Igualmente, agur.